Goizeko 5:00 hasi dira pikete informatiboak enpresa ezberdinetan. Aurrenekoz, nork bere lantegira jo du grebaren arrazoiak azaldu eta lankideei mobilizatzeko deia luzatzeko. Amurrioko Aldaiturriaga poligonoan enpresa gehienak itxita egon dira, baita Laudioko Arsa industriagunean ere. Laudioko Lidl eta Gardeako enpresa batean langile batzuekin eztabaida eta tentsio uneak egon dira. Ertzainek Laudion kameraz banan-banan grabatu dituzte grebalariak. Laudioko guardian lantegiko langileen esanetan zerbitzu minimoetaz gain 15 bat behargin joan dira lanera. Guztira 600 lagunek osatzen dute bertako langilegoa, beraz greba orokorrak eragin handia izan duela nabarmendu dute. Okondon eta Artziniagan oso eragin txikia izan du grebak. Oro har normaltasuna dela nagusi adierazi dute herritarrek. Urduñan BBK eta supermerkatu bat baino ez dira ireki. Alabaina grebalarien azalpenak eta gero grebarekin bat egin du banketxeak. Murgako industriagunean 4 gazte identifikatu dituzte, Laudioko herrigunean berriz 2. Horrez gain, azpimarratzekoa da Aiaraldea komunikazio lehioko 2 kazetari identifikatu eta irudien erabileraren arduradun pertsona horiek direla egotzi izana. Guztira 8 identifikatu izan dira. Amurrion, Inausa, Gometegi, Kolsa, Kider eta Jez enpresak itxita daudela adierazi dute sindikatuek. Amurreko udaleko langileen 85% egin du grebarekin bat eta banketxe eta supermerkatuek pikete informatiboak pasa ostean ixtea erabaki dute. Horien artean daude Eroski, Berriak eta Dia. A primera hora los piquetes que habíamos montado en las empresas han estado bastante numerosos. Los datos que nos están dando son parecidos o superiores a la de la antigua huelga que hicimos y nos falta de concretar los porcentajes, pero el diagnóstico tenemos bastante positivo. Sobre todo ahora ya cuando estamos ya por los comercios se puede ver que salvo raras excepciones todos los comercios están cerrados y con un seguimiento total. Gaurko grebaren deialdia nahiko jarraipen handia izan du. Goizetan enpresetan, adibidez Kider, Kolsa, Amurrio Ferrocarril, Inausa, Talleres Gometegi, Jezen
ez dira langilerik joan, oso gutxi, ez da ekoizpenik egongo, eta zentzu horretan, enpresetan nahiko arrakastatsua. Gero poligonoetan ere oso tailer txikiak egon dira oso langile gutxi lanean, batzuk itxegin ondoren lanari utzi diote eta grebarekin bat egin dute, eta beste enpresetan oraindik ez ditugu datuak, baina agian ekoizpena ekiditu daiteke. Eta orain goizan hemen, behintzat Amurrion, komertzioak nahiko itxita daude, hainbat bankuetxe ireki egin dute, baina pikete informatiboak direla eta izten ari dira banketxe guztiak, eta orokorrean nahiko jarraipen oso ona izan du, eta jendeak egin du bat, pairatzen ari dugun egoeraren kontra, eta guztio batera borrokan badirudi eguna nahiko reivindikatibo edo izaten ari da. Aiaraldea komunikazio lehioa jarraipen berezia ari da egiten gaur egun osoan zehar, Twitter, argazki eta bideoen bidez. Goizeko argazki kronika eta bideoak jada sarean daude.